jendetsuak ari dira izaten Atletiken Espainiako kopako ospakizunak. Gaur 40 urteren ondoren gabarra atera da eta milioi bat lagun inguru bildu dira Bilboko herrioaren inguruan. 40 urtea asko di ez da. Gogoratzen dut ze ikusi nuen telebizinoan. Ze umiak eukin nuen gazteak eta ezin etorri. Bakarrik ikusi irudia goin dago ezen arlengo da goin ba, bueno, beste kolore bat. Emozinua ez, hori betiko. 40 urteren ondoren, bai, naiz eta denbora tarte horretan emakumezkoen taldeak 5 liga irabazi dituen eta ez den gabarrarik atera. Azken garaipena 2016an izan zen, orduan gabarra ateratzeko eskari handia egin zuten zaleek aldeko 21.000 sinaura bildu zituzten esaterako. Gabarraren inguruan 160 ontzi joan dira erakundearen eta segurtasenaren 18, 110 ontzi pribatu eta Bizkaiko Arraunkluben 32 traineru. Ontzi pribatuek ordaindu egin behar izan dute gabarraren ondoan joateko. 250 eta 3.000 euro bitartean zehazki, tamainaren eta ibilbidearen arabera. Portuko agintaritzak eta gobernuaren ordezkari ordetzak argi utzi du ez dela erabaki horren erantzule. Izan ere, klubak ontziei kobratu arren berez ez da inolako kuotarik ordaindu behar ibaian zerbait egiteko. Alegia, baimena behar da eremu publikoetan jarduerak egiteko, izan estropadak, gabarra edo dena delakoa. Baimena, itxas kapitaintzak ematen du, baina horretarako ez da dirurik ordaindu behar. Debalde da, irabaziak beraz, Atletikentzat izango dira. Bestalde, Sanferminetako entzierroan nola, ibaiaren inguruan etxeetako balkoiak alokatu dira. Wallapopen esaterako, Zubizuri aurreko balkoi bat, 700 € inguruan alokatzen da, merienda barne. Gabarrara joateko, hainbat ikastetxetan jai eman diete aurrei eta aipatutako honek guztiak, aldeko zen kontrako iritziak eragin ditu. Oso pozik. Unkituta gauzoin hemen ikusten hau gauzi hau, eta, bueno, pozik. Hemen ametsa da. Ametsa? Berroi urte eta pasata, zuk esango zu. Ametsa hitz handia da. Eske Atleti hitz handia da. Gabarran ibilbidea egin eta gero udaletxeko balkoira ego dira jokalariak eta ekitaldi instituzionala egin dietean. Opa Atleti!